Nafarroako torturatu enzaretik azaroak amazazpirako, Iruñeko planetariumean antolatu dugun konferentziaren berri eman nahi dugu. Tortura erreparaziorarako urratsak lelopean. Hiru itzaldi entzuteko aukera izanen dugu. Torturaren biktime, eremu politikoan eta sozialean errehabilitaziorarako eta aitortzarako duten eskubidea. Torturatuen biktimei eta zenidei ematen zaien arreta psikosoziala eta azkenik, motivazio politikoak eragindako torturaren osteko erresilentzia eta erreparazioa. Azken garaian, torturaren gaiak gure herrialdean itxaletik argira ateratzen lotzen ari garela adierazteko baliatu nahi dugu ere agerraldi hau. Guretzako ezinbestekoa da torturak Nafarroan izan duen eragina gizarteratzea, gertatukakoaren berri ematea. 1960-tik gaur egun arte, arrazoi politikoengatik, estatutoko segurtasun indarrek eragindako tratu txar eta torturak ikertzea ezinbestekoa da. Praktika honek, gure herrialdean, eragindako zauriak eta inpaktua aitortu eta erreparatu ahal izateko. Thank you.